Urriaren 20an Donostian ospatuko duten Zubideiak 2 ekimen aurkeztu dute Beasaingo Igartza jauregian. Dinamika honen bidez, euskara aniztasuna eta elkarbizitza landu nahi dituzte gure hizkuntza zubi moduan proposatuz. Zubideiak gizarte elkarrizketa bat da, euskara eta aniztasunaren ingurukoa, eta izenak esaten duen bezala, bi da, zeren 2016an lehendabizikoa egin genuen, ere izen berarekin, Zubideiak, eta Leioan izan zen hori. Izango da Miramar jauregian, Donostian, urriaren 20an, larunbatarekin. Eta, esan bezala, gizarte elkarrizketa bat da euskara eta hizkuntza aniztasunaren ingurukoa, eta orduan, gune irekien metodologiarekin egiten den topaketa bat da, helburua da gizartea islatzen duen jende multzo bat elkartzea, eta hor bertan, ez badago galdera orokor bat, dena bizi euskera zure erara zuk nola bizi duzu, eta lelope horretan parte hartzaileek beraiek dira eguneko agenda eta gaiak jorratuko diren, beraiek erabakiko dute egunean bertan. Eta hori, helburua da pixka batez, hausnarketa egitea, ez? Euskararen inguruan, egun bizi dugun hizkuntza aniztasunaren inguruan, eta hola. Eta zuk esaten duzun bezala, guk ere esaten dugu ez gune ireki hau ere laborategi bat dela. Ez? Horrexegatik, guk hor bilatuko duguna da, jendeak adierazi ahal izatea erosoen sentitzen den hizkuntzan, beraz euskara noski presente egongo da, euskara erdigunean dago, baina ere frantsesa, gaztelania eta ikusiko dugu ere parte hartzaileen arabera behar gehiago dauden. Orduan laborategi horrek funtzionamendu ezberdinak ditu, alde batetik itzultzaileak daude, ez talde handian gaudenean itzultzaileen bitartez egingo dugu hori, eta gero talde txikietan elkartzen garenean gaizeatzak lantzeko susurlarien bitartez egiten dugu. Ez taldeak berak erabakitzen du zein izango den susurlari, ez zubi hori egingo duena euskara ez dakien pertsona horrekin. Gaurkoa da pixkat hori aurkezpen topaketa bat. Beraz, hemen gaur elkartuko gara 20 bat eragile, eta bertan gaude talde motorra ditzen dioguna, pixkat talde eragile izan dena, dagola Migrados Sin Fronteras, Garabide, Bagera eta Euskaltzaleen topagunea, eta gero gaurkoa izango da talde sustatzailearekin topaketa bat. Sustatzaileak izango diren, pixkat zabalkundean ez, helburuekin bat egiten dute, eta zabalkundean laguntzen duten elkarte horiei eta erakunde horiei begirako topaketa izango da gaurkoa. Eta hori erakunde anitz elkartuko gara gaur. Alde batetik oso interesgarria da metodologia aldetik, ze egunean bertan talde txikietan hitz egiten dena, norbaitek hartzen du ardura, ze dena oso auzolanekoa da. Pixka bat akta hartzeko eta momentuan bertan ordenagailu batzuetara ematen da, eta egunean bertan baduzu halako txosten bat jasotzen duena, eguneroko esperientziak, ideiak, hausnarketak eta bar. Eta interesgarria da ere, ze ohiko bizitzan igual ez dugu, ez, aniztasun horrekin halako harreman gertukoa eta patxadaz hitz egiteko aukera. Orduan alde horretatik oso aberasgarrian ikuste dut dela parte hartzaileentzat, ez? Hori, aniztasun eta euskararen inguruan, hausnarketak eta oso ere sentimenduetatik, ez, ateratzen dira gauzak.